Ongi etorriak Do Yourself IoT irekia ikastaroko bideotutorial berri batetara. Gaurkoan, sarrera analogikoak irakurtzen ikasiko dugu. Balio desberdinak izango dituzten sentsoreak irakurtzeko oso erabilgarria suertatuko zaigu. Ireki ditzagun, kanbara! Node MCU-ak sarrera analogiko bat bakarra dauka, eta A0 pinean aurkitzen da. Sarrera analogiko hau, balio anitzak dituzten seinaleak irakurtzeko erabiltzen da. Sentsore guztiek, beren erresoluzioa adierazten duen formula emango digute. Non neurtzen duten magnitutea eta sortzen duten tentsioaren arteko erlazioa aurkituko dugu. Erresoluzio hau, irakurketa analogiko guztia egin ondoren, esketxean aplikatu beharko dugu, neurturiko magnitudea ateratzeko. Baina oraindik, jarrei dezagun sarrera analogiko baten irakurketa hutsa nola egin dezakegun ikusten. Node MCU-aren ADC-ak 10 biteko erresoluzioa du, eta 0-tik 1023 bitarteko balio tartean irakurriko dizkigu sarrerako tentsio fluktuazio guztiak. Alegia, tentsiorik ezean 0 balio digitala emango digu. Eta 3,3 voltetako tentsio maksimoaren kasuan 1023 balioa emango du. Ta zer daba erresoluzioa? Erresoluzioak irakurritako zenbakia zatitu dezakegun zatiko buru handiena ematen digu. Ohikoenak 8 bit, 10 bit, 12 bit eta 16 biteko erresoluzioak dira. 8 bitetako erresoluzioa duen ADC-a nahiko baxua bezain ohikoa da mikrokontrolagailuen munduan, eta 2/8 aldiz zatik daitekeela sarrerako uhina adierazten digu. 256 zatitan beraz. Eta irakurri ahalko dugun aldaketarik txikiena 12,9 milivoltetakoa izango da. Logika berdinari jarraiki, Node MCU-ak duen 10 biteko erresoluzioa duen ABC-arekin, neurtu genezaken balio txikiena kalkulatuko dugu. 1024 zatitan zatituko dugu 3,3 voltetako seinalea. Eta irakurri ahalko dugun aldaketarik txikiena 3,2 milivoltetako dela konturatuko gara. Bestalde, Node MCU-aren ABC-ak duen laginketa maiztasuna 10 kilohertziotakoa da. Eta zer da ba laginketa maiztasuna? Laginketa maiztasuna mikrokontrolagailuak sarrera analogiko bat irakurtzerakoan segundu bakoitzean egiten dituen irakurketa kopurua da. Node MCU-aren kasuan, ez da oso argi gelditzen zein den bere laginketa maiztasuna. Beraz, esketx baten bitartez neurtuko dugu. Irudian, 1000 irakurketa egingo dituen esketxa dugu. Eta horiek egiten pasatzen den denbora, neurtzen duen programa erakutsiko dizuegu. 1000 ziklo egingo dituen for bigista baten barruan, analog read 0 sarrera analogikoa irakurtzeko funtzioa jarri dugu. Ondoren, miliz aginduaren bitartez, irakurketen aurreko eta ondorengo denborak neurtuko ditugu. Eta irakurketa guztiak egiten pasaduen denbora, serie monitorean bizaratuko dugu. Gure kasuan, 1000 irakurketa egiteko behar izan duen denbora, 86 milisegundetakoa izan da. Honek, irakurketa analogiko bat egiteko behar duen denbora, 0,086 milisegundu direla bermatzen digu. Eta ondorioz, laginketa maiztasuna 10 kilohertziotakoa dela kalkula dezake. Laginketa maiztasun egoki bat izatea, ezinbestekoa da maiztasun altuko seinaleak irakurtzeko. Gogora dezagun, 1928an, Harry Nyquist, fizikari suediarrak eginiko postulatua. Seinale periodiko bat zehazki berregin daiteke baldin eta bera lagintzeko erabiliriko maiztasuna, seinale horren maiztasunaren bikoitza bada. Node MCU-aren kasuan, 10 kilohertziotako laginketa maiztasunak, 5 kilohertzioa arteko maiztasuna duten seinaleak egoki irakurtzeko ahalmena izango du. Edozein tentsio maila neur al dezakegu Node MCU-arekin? Ez noski. Ez ahaztu Node MCU-ak 3,3 voltetako sarrerak dituela. Eta beste edozein tentsio mailatako balioak ematen dizkiguten sentsoreak irakurtzeko, tentsio moldaketa bat egin beharra dagoela.
tentsio zatitzailea gure kasuan. 5 voltiotako seinale analogikoa ematen duten sentsoreen kasuan, tentsio zatitzailea lortzeko erresistentziak hurrengo formula bitartez kalkulatzen dira. Tentsio zatitzailean itxura horrelagoa izango litzateke amaieran. Goazen unain irakurketa analogikoa egiteko erabiltzen den analog read funtzioa aztertzera. Gogoratuko dugu node MCU-an sarrera analogiko bakarra dugula eta 0 zenbakia hartzen duela. Ondorioz, analog read 0 agindua erabiliko dugu sarrera analogikoa irakurri nahi dugun bakoitzan. Ohikoa da irakurketa egin bezin pronto, irakurketa hau aldagai batean gordetzea. Aurrez gogoratu aldagai hau deklaratu egin behar dela. Aldagaiak deklaratzerako garaian, hurrengo aldagaiak aurkituko ditugu. Bertan metatu nahi dugun zenbakiaren egitura nahiz luzeraren arabera. Int motako balioak 16 biteko datu osoak gordeko dizkigu. Long motatako balioak 32 biteko datu osoak gordeko dizkigu. Float motako balioak 32 biteko datu errealak eta komadunak gordeko dizkigu. Sarrera analogiko bat irakurtzeko oinarrizko agindua horrela geldituko zaigu. Int balioa berdin analog read 0. Non 0 sarrera analogikoko balioa irakurri eta balioa izeneko aldagai batean gordeko digun zenbaki oso bezala. Behin sarrera analogikoa irakurri ostean, PC-ko pantailan biztaratuko dugu prozesua, egoki egin dugun bermatzeko. Balioak pantailan biztaratzeko serial familiako funtzioak erabiliko ditugu. Irakurketa analogikoaren balioa pantailan biztaratzeko serial begin agindua idatzi behar da void setupean, eta ondoren serial print aginduarekin aldagaia pantailaratzen da. Ondorengo kodeak sarrera analogikoa serie monitorean irakurtzeko balioko digu. Behin sarrera analogikoa irakurri ostean, bada sentsoreen kalibrazio prozesuan ia ezinbestekoa den eraiketa bat. Irakurririko zenbakien mapeoa. Demagun, sarreran irakurririko 0 eta 1023 balioen arteko zenbakiarekin, 0 eta 255 artean mugitzen den irtera bat gobernatu nahi dela. Hau Arduino Uno famatuan gertatzen da. Sarrera analogikoak 10 bit dituelako eta irtera analogikoek 8 bit. Jakina da, sarreraren balio maksimoa dena 1023, irtenan balio maksimo denari lotu beharko diogula, 255. Modu berean, tarteko balio guztiak proportzio berdinean eraldatu beharko dira. Eragite honi moldaketa deitzen zaio. Mapeoa ingelesez. Eta sentsorea kalibratzeko, naiz sarrera irtera analogikoak erlazionatzeko, erabiltzen da. Map funtzioak, 0 eta 1023 tartean dagoen balioa, 0 eta 255 balio tarteetan bihurtzen du. Eta berriz ere, izen berdinarekin gorde. Zenbaitetan, beharrezkoa izaten da mapeo baten ondoren constrain funtzio bat erabiltzea. Irterako balioa 0 eta 255 balioetatik irten ez dadin. Pantailan dugun constrain funtzioak 0 eta 255 balioetatik kanpora dauden balio guztiak ezabatzen ditu. Eta erantzuna berriz ere balio aldagaian gordetzen du. Azter ditzagun beraz, hiru funtzioak batera eta ikus dezagun nola egin genezakeen 10 biteko sarrera analogiko bat irakurri, ondoren 8 biteko balio batean bihurtu, eta azkenik kanpora geratu diren balioak kentzeko. Balioa berdin analog read zen sortu, balioa berdin map balioa 0.023, 0.255, eta azkenik balioa berdin constrain balioa 0.255. Egin dezagun jarraian sarrera analogikoaren irakurketa praktiko bat. Arrezazue node MCU-a eta saia zaitezte sarrera analogikoa irakurri eta serie monitorean bistaratzen. Arduino Unoan ez bezala, node MCU-aren kasuan irtera analogikoak 10 bitekoak dira.
eta mapeoa 0 eta 1023 balioen artean egingo du. Horretarako, hurrengo elementuak beharko ditu. Node MCU-a, protoboarra, potentziometroa eta kablearra. Lehenengo, Node MCU-a USB bidez ordenagailura konektatuko dugu. Jarraian, esketxe idazten hasiko gara. Esketxaren lehenengo zatian, aldagaiak deklaratuko ditugu. Sarrera analogikoaren pina 0 balioaz deklaratuko dugu. Sensor pin aldagaian. Eta sentsoreak emango dizkigun irakurketak gordetzeko balioa aldagai osoa deklaratuko dugu ondoren. Inizializazio atalean, serie komunikaziorako abiadura 9600 baudiotan finkantuko dugu. Programa nagusian, sarrera analogikoa irakurri eta balioa aldagaian gordeko dugu lehenik. Ondoren, balio horri, mapeo eta constraint funtzioak aplikatuko dizkiogu. Balioa 0 eta 1023 balioen artean eskalatu eta gorde dadin. Amaitzeko, sarrera analogikoko balioak serie monitorean bistaratuko ditugu. Kontuan izan, delay 50 funtzioa gehituko diogula pantailaratze hau guk ikusteko moduko atzerapenaz edukitzeko. Programa egina dugunean, Node MCU-ra igo eta sarrerak irakurtzea eta elektronika konektatzea besterik etzaigu geratuko. Hartu kable bat eta eraman 3,3 volt A0 sarrera analogikora. Eta serie monitorean 1023 balioa ikusi beharko zenukete. Aldiz, GND A0 sarrera analogikora lotuz gero, serie monitorean 0 balioa ikusi beharko zenukete. Balio desberdinak irakurtzeko potentziometro bat konektatuko dugu sarrera analogikora. Lehenengo 3,3 volt eta GND konektatuko ditugu potentziometroaren iskinetako bi pinetara. Eta erdiko pina aldakorra A0 sarrera analogikora konektatuko dugu. Potentziometroaren ardatza mugitzen dugun heinean, tentsio desberdinak sortuko ditugu sarrera analogikoan. Node MCU-aren ADC-ak 0 eta 1023 arteko balioetan bihurtuko du sarrera analogikoko tentsioa eta irakurketa egine egiko dugu. Ikus ditzagun potentziometroaren irakurketa balioak serie monitorean. Hau ondo atera baldin bazaigu, 3,3 voltetako mailan dagoen edozein sensore irakurtzeko moduan zaudete. Hala nola, LDR argi sensoreak, PTC bero sensoreak, FSR indar sensoreak eta merkatuan aurki daitezkeen beste hainbat sensore. Bada lorpen zerbait. Honekin sarrera analogikoa gaia amaitutzat emango dugu. Saiatu eman zaizkizuen sensoreak erabiltzen eta erantzunak pantailaratzen.